Hiru pausu errepresiboak edo hiru lege aldaketen kontra mobilizazioak bultzatzeko hiru aldaketak izan dira oso importanteak. Aurten 2015ean aldatu da kode penala, aldatu da herritarren segurtasunarako legea eta prozedura kriminalaren legea. Hau da, lege berriak ezarri dira, berriak edo reformak egin dira, eta orokorrean egin dena izan da, batez ere, gainera helburua horrela deklaratuta, kriminalizatzea gizarte mugimenduek edo hiritarren protestak estatu mailan, estatu osoan, eta horren kontra hasi ginen mobilizatzen duela ja hainbat hilabete, eta behin lege hauek indarrean egonda, egin nahi izan dugun agida honen bitartez izan da tresna bat eskaintzea jendeari, bai gizarte mugimendutan edo herritarren mugimenduetan edo mugimendu politikoetan lan egiten duten pertsonei, baita pobrezia ekonomikoa edo bazterketa sozialaren inguruan edo egoeran bizi den jendeari, ze gogoratu behar dugu hainbat kasutan lege hauek egiten dutena bada pertsona hauen portaerak edo kriminalizatzea, bizitzan aurrera egiteko egin behar dituzten ekimenak kriminalizatzea, ez? Orduan, pertsona guzti hauei eskaini nahi izan dioguna izan da tresna bat, alde batetik errepresioaren aurrean nola defenditu daiteken jakiteko, eta bestaldetik ere nola egin aurre edo nola salatu ematen diren jarduera errepresiboak, ez? Bestalde, gida honetan badagoena da hausnarketa, eragile ezberdin batzuen artean egindako hausnarketa ze suposatzen duen, eta elkarra harremanetan ze egin dezakegun egoera errepresibo berri horren aurrean eraginkorrago izateko, ez? Eta horregatik, parte hartu izan dugu abokatuok, psikologok eta hainbat gizarte arloan lan egiten duten pertsonak, militanteaz izateaz gain edo aktivistak izateaz gain, hori bere esperientziak mahai gainean jarri izan duguna, eta elkarrekin hausnarketa egin duguna. Orduan, hemendik aurrera edonork izango du web orrialde batean gida hau deskargatzeko aukera, antirepresiva.info web orrialdetik deskargatuta daiteke doainik, eta datorren astetik aurrera hogeita bederatzean aurkeztuko dugu paperean edo gida hau, eta aukera izango da baita ere 5 euroren truke gida hau lortzeko. Ideia da dena den, ahalik eta leku gehienetan egotea hau, eta inork geratzea ez egotea pertsona bat errepresioaren aurrean zer egin behar duen jakiten ez duena, ez? Ideia da hori, informazioa, tresnak, inkluso tresna, adibideak, izun baten aurrean nola plantatu daiteken helegitea edo rekurtsoa, alegazioak eta adibideak eskaintzen ditugu, eta hori ideia da tresna erabilgarria izatea gida hau.